bai ustotela humorie, ezinbesteko dela gizartean, eta ero nire lanien be kriston presentzia deko, ez? Azkenean, ez dakit, ni pixkat marrasten eta holan hasi nintzenien, eta gaur egun be bai, nik marraskia erabiltzen dut kasi terapia moduen, ez? Ez dakit, pixka saiatzen naz, eguneroko gauza goibel edo triste edo makur horrei buelta emoten eta pixkat umore klabietan gero marrasten, ez? Umore karikaturesko, umore infantil horretan oso gustura manejetanaz, ez? Eta pixkat holan exagerazioek eta pixkat, bai, ez dakit, hori da nire estilu eta ni horrekin zertzen naz, horrekin konpontzen naz. Marrasten azterakoen beti aztena horri zuri batekin, ez? Eta hor da beti marraskigile danon handikapa edo horri zuri hori zelan betetan dozun. Nire kasuen azten da horri zuri bat eta ondo pasetako goguekin be bai. Idea normalien bai etortzen dela egunerokotasunetik, eguneroko gauzetatik eta eguneroko bizipenetatik ataraten dutaz ideak. Eta idea horrek marrastia itxeten da gehienetan, ez? Eta nik nire buruen marrastu eta nire buruei barre egin eta nire buruei irudikatu eta holan itxeten da pixkat marrasketa prozesua. Kalera urtetan zaren momentuen ordeko zuzen bizipenek zenbat aportetan dotzuen, gero benetan zure sortze prozesu horretarako hori da benetan importantia, ez? Eta askotan ez da joan biher ez dakin oraino, hori. Urtetan zara kalera eta eurixe da, edo putzua zapaldu oso konturatu barik eta bustien zara, ez dakiz zer, eta horrek gero emoten dutzu marrasteko ideak emoten dutzu ez. Eta bai, nik uste azkenien nik behintzat marrasterakoen asko irudikatzen dutela nire kaleko bizitza hori eta nire eguneroko bizitza hori. Teknologia barriak gaur egun aukera asko zabaltzen da bez, eta gaur egun bai hardware edo bai bitartekuek, ez? Teknologia aparatuek izango likitzik esenak gaur egun asko dauz eta itzelesko abaniko zabala dau eta hor aparato desberdinek erabilizink ez azkenien gure lana erresteko eta hor badauz tableta grafikuek edo Cintiq edo danalako bitarteko ezberdinek marrasketa prozesu eta gero ja ordenadorera pasetako historia guzti hori eta erresteko. Saiatzen ez hor, kombinazio horretan, papela eta digitalan arteko, analogiko eta digitalan arteko naste horretan, horrek be emoten dautuz aukerak, ez? Eta ikusi behar dozu, dekozun aniztasun horretan eta zure baliabideen arabera, zure bidie topetan. Niri komikia guztetan jate asko, baina ez da egiten duten gauza bakarra. Nik marraskiak egiten dutaz, ez? Eta orduan, ni saiatzen nire buruen marraskigile edo irudigile moduen definitzen. Komikiak egiten dutaz, ilustrazioak egiten dutaz, testuekin batera joten dienak, animazioak egiten dutaz be bai, gaur egun, orduan hori be bai, azkenin marraski, baina marraskiak dira, ez? Orduan azken baten, bai, marraskigile izango nintzike. Batzuten emoten dago marraskigile gitxi hau dela ilustratzaile baino, edo animatzaile edo ez dakiz zer baino, baina marraskia bera da funduen dagoena, ez? Eta niri hori guztetan jate eta ni marraskigileen ez.